Ahotsa.info. Bueno, aurten bilgune feministak 15 urte betetzen ditu eta ekimen ezberdinak egingo ditu urtean zehar. Lehenengo ekimena hau da, emakume espetxe martxa feminista. Hau egiten dugu emakume euskal preso guztiei gure maitasuna eta indarra erakusteko. Valladolidera goaz, bertan Naikari Donostiarra presoa dago, bakartua dago. Eta, bueno, horretarako 8:30etan atera gara Euskal Herriko txoko desberdinetatik, 301 emakume, 5 autobusetan batu gara. Eta Valladolidera iristen garenean ekitaldi bat egingo dugu. Bertso bat abestuko dugu, Izarrek idatzitako bertso bat abestuko dugu, bai guk eta bai espetxe ezberdinetan sakabanatuta dauden emakume euskal preso guztiak aldi berean, ordudiak eta ordenetan. Zergatik emakumeen espetxe martxa bat? Bueno, ba, salatu nahi dugulako alde batetik emakumeek espetxeetan, espetxeak direla sekulako instituzio patriarkalak pairatzen duten egoera larria eta pairatzen duten zigor bikoitza alde batetik bere zigor penalagatik, baina baita ere zigor soziala, ez? Emakume onak, amak, emazte onak ez izateagatik, ba, pairatzen duten bazterkeria soziala, presioa eta espetxe barruan bizi duten indarkeri egoera guztiak, ez? Espetxeak badirelako jendartearen ispilu bat eta jendartea patriarkala bada, ba, espetxeetan indarkeria hori ba, modu gordinean, ez? Bizi dutelako. Bizi dute adibidez, ba, bueno, kriston sexualizazio eta infantilizazioa bertako funtzionarioen gandik. Bestetik ba, bere sexualitatearen ukazioa, erabat ba, genero rolak birproduzitzen dituzten formazioak eta ekimenak ba, espetxearen baitan. Eta horrekin batera adierazi dugu bueno, ba, espetxearen bueltan dauden zaintza eta sostengu lan guztiak gehienetan emakumeon bizkar erori direla, ez historikoki, eta bueno, lan hori ere politikoa izan dela, eta borroka eri kriston ekarpena izan dela aldarrikatu nahi izan dugu. Eta bizi dugun, Euskal Herrian bizi dugun abagune politikoan aurrera pausoak ematea ere ba, eskatu dugu, exigitu dugu, eta zentzu horretan, bueno, Estatu espainol eta frantsesari seinalatu diogu, mantentzen duen mendeku eta gerra estrategiagatik, eta, bueno, ba, konponbidean, gatazkaren konponbidean urratsak emateko ba, pausoak eman behar direla, presoak kaleratu behar direla, deportatu guztiak etxeratu eta ba, bake bat eraikiko badugu espetxerik gabeko herri bat ere nahi dugula eta espetxeak apurtu nahi ditugula ba, esan dugu. Eta, bueno, estetik ere esatea Euskal Herrian asko entzuten dugula, ez? Izpide dugula normalizazio prozesuan bizi garela, bake garaietan gaudela eta, bueno, konponbiaren blokeoaz gain, esan nahiko genuke Euskal Herrian ez dagola bakerik emakume hori sistematikoki erasotzen eta eraitzen gaituzten bitartean, ez? Eta zentzu horretan, bueno, guk borroka feministari eutxiko diogula, gure sareak eta gure armak saretzen jarraituko dugula eta tinko jarraituko dugula.